Santi, asteko eta behin, kamisetak ez zaizkizu horren gaizki gelditzen. Bueno, esker mila posten naiz hori entzuteaz. Baina, bueno, nik uste dut ez dudala erraten gaizki gelitzaizki dela, nera dinerako ja lekuz kanpoa daudela. Bai. Nik esanen nuke biak esate dituzula, edo izkiriatze dituzula. Ikusleek uler dezaten, kontua da, gure Santi Leonek liburua karrikaratu duela, ipuin liburua, Listor mutanteak, eta ipuietako batean aipatzen duela gizon edadetu potolo bat, bere adinerako ezaproposak diren kamisetak eramaten dituna, eta horren gibelean, iruditu zait, zeure burua zegoela. Bai, eta ikusten dut, kamiseten kontua aipatzen duzula, potolotasunarena berriz ez, hortaz ez duzu deus ere erraten. Batetak nondik atera dugun kontua. Eta beste ipuin batean, beste pertsonaia bat, artikulua egiten ari da Marveleko pertsonaien amodio harreman perfektuen inguruan. Bai, badira olako referentzia batzuk, liburuan, hor Marveleko pertsonaiak, ordea Devil aipatzen da, Otxokumea, eta gero dezeko batzuk edo baten bat aipatzen da, linterna berdea, bertze ipuin batean. Beste ipuin batean, semeak aitari oparitzen dio alako panpintxo bat. Hori da, San Ferminetan edo horre izaten diren panpino horietako batean, semeak irabazi, eta aitari eman dio opari. Esan gabe doa, edo esan dadua, komikizale amorratua zarela, eta horregatik hautatu dugula Iruñeko denda hau, TVO izenekoa elkarrizketa egiteko. Bai, toki zoragarria da, eta gainera, hemendik metro batzuetan lantokia dago, hizkuntza eskola, eta beraz, oso espazio txikian nolabait infernua eta paradisua, ez? Bueno, lantokia ez da infernua, ez egunero, baina unek badu paradisutik, eta bai, hori, pixka bat, bi mutur horiek elkarrengandiko zurbildu daude. Gomendatu iguzu komikiren bat? Bai, zaila da, niri beti kostatzen zaite gomendioak ematea, baina adibidez berriki, komiki frantses bat irakurri nuen, Camille Jourdida egilea, marrazkilaria eta gidoilaria, eta historia kostumbrista da, herri batean gertatzen dena, eta gaia neurri batean harreman afektiboak dira, ez? Pixka bat nire ipuinetan gertatzen den bezala. Eta bigarren batera aipatuko nuke, kosta egiten zait bakarra gomendatzea, berriki Batmanen Ra's al Ghulen saga irakurri dut, eta hori aipatu nahi nuez, marrazkilaria Neil Adams joan den apirilean hil zen, pixka bat, omenaldi gizan. Omenaldi bezala, respect. Twitterren bageunde hori genuke gero, mintzatuko gara Twitterri buruz. Eta euskal eleberri grafikoren bat, edo komikigileren bat, komikigilea galdetzen bai dizut, Zaldieroa esanen didazu, beraz, modu zabalagoan formulatuko dugu. Bai, patxi aipatu behar nuen, Zaldieroa, hori bakizut, nik miresmena handia dio dela. Eta gero niri izugarri... Baita nik ere. Niri izugarri gustatzen zaidan, bere, guarabien eta oraindik ere bai, Xabi Naitor, hola Patxi Gallegorrena, eta bai historioa, bai ironia, bai marrazkia, dena iruditzen zait zoragarria, batez ere, lehenbiziko tomoa primeran dago, baina batez ere bigarrena iruditzen zait maizulana. Pelikularik ez dizut eskatuko, gomendatzeko, izan ere oso gogoko dituzu izu pelikulak, nolabait esateko, behin The Human Centipede gomendatu zenean, duela 20 urte, eta hori amez gaizoaz dauzkat horrekin. Ikusten dut horrekin, traumatizatua. Zeharo, ikusleren batek ez badu ezagutzen, ez da zer esan googleatzeko, edo ez googleatzeko oso gogorra da, horrutziko kontua. Bueno, ipuin liburuan, Listor mutanteetan, pertsonaia komikizale horien guzien gibelean ez ezik, beste pertsonaia askoren gibelean somatu uste zaitut, ez da, zer den hau autofikzioa edo autokarikatura esanen genuke, izan ere iruditzen zait zure ezaugarri pertsonalak muturrera eramate dituzula. Bai, autofikzioa ez da, hau da, nik ez dut pentsatu, nik enuke nahi irakurleek pentsatzea nire bizitza kontatzen nahi zela, ez da hori asmoa, edo irakurleen batek horrela irakurriko balu bere problema litzateke, baina bai nire personaia batzuek baute autokarikaturatik, eta baina hori arrazoia simplea da, ni alfer samarra naiz, orduan zertarako asmatu, eskura daukadana erabiltzen alba dut, ez? Azkenean, hobekin ezagutzen duena zera nire burua, eta hortik nire buruaren gandik hasita, eraiki ditut nire personaia batzuk. Esan genezake Twitterren eta zutabeetan, zuzeukuetan batez ere, hortik asko egiten zenuela, ez da, autokarikatura edo autoparodia horretatik. Bai, autoironiarako joera izan dut betidanik, eta hori aprobetxatu dut liburu honetan. Genero berritza jo genezake, erran nahi baita, munduko liburutegi publikoak eta unibertsitateak eta hemen badaukazue konferentzia hitzaldia ematen alduen egile bat genero berri bati buruz. Zein autokarikaturari buruz? Bai. Bueno, ez da berria, nik uste dut hori aunitzek egin dutela.
jakin izan ez bagenu Woody Allenek egin izan dituenak, orain ez da egokia referente bezala hartzea, baina zenbaitetan arekin akordatzen naiz zureak irakurrita. Bueno, pues ongi, begira hori enuen buruan, baina ongi posten naiz. Iruditzen zaite, bai izan daitekela, alde horretatik konparazio egokia, ez bertze gauza batzuetan, ez? Esan gabe doa. Santiago, sartuko naiz, liburuko ipuinak bi multzo handita banatzera, batetik daude literaturari buruzkoak, edo metaliterario-tzat ere jo genitzakena, gero mintzatuko gara hori ez, eta gero badaude intimoagoak nola ere, ez dakit, aitatasunari, bikotea harremanei, laguntasun harremanei, harturiko erabakiei eta ez harturikoei buruzkoak, ez da? Beste kontu intimoago bat, hor betiago arriskua jendea pentsatzeko, benetan pentsatzen du nahi idazten ari da edo ez, edo... Bai, arrisku hori hor dago, eta nik hortaz gogo eta hain, baina, berriz dira, azken batean, nik ongi edo ezagutu ditudan kontuak dira, bizizan ditudan kontuak dira, edo nire inguruan ikusi ditudan kontuak dira, eta orduan erraza egiten zitzaidan horretaz idaztea eta gai horiek lantzea, ez? Gero, itzen zait ez pixkat, ez dut erran kontra iteagatik, ez? Baina gaur egun Twitterren, Facebooken, sare sozialetan denok gara guaiak, denok gara zoragarriak, denok glamurrez beteak egoten gara. Eta orduan niri alde konbentzionala entzinatzen zitzaidan, nire ipuinetako bikote konbentzionalak dira, ez? Ezkonduak daude, heterosexualak dira, seme-alabak dituzte, eta maiz bizimodu aspergarri izaten dute, ez? Hor glamurrik ez poliamorrik, ez historiarik, ez? Dena da, eta orduan alde hori, ez dakit, ez dut erranen hori euskal literaturan hori lantzen lehenbiziko izan naizenik, hori ez da ala, ez? Baina, igual gaur egun ez da inmodan eta interesatzen zitzaidan. Bai, eta interesgarria da, eta ausarta ere bai, esanen nuke, izan ere, irudipena daukat, hainbati burutik pasatzen zaizkigun gauzak, baina sekula esaten ez ditugunak zuk idatzi egin dituzula. Horretarako dago literatura. Hala bada, posten naiz, ikusten dut, asmatu egin dudala, baina bai nik uste dut, pixka bat literaturak horretarako balio duela, ez? Behar bada, berze egoera batzuetan, edo berze, erranen zedituzke gauzak errateko eta adierazteko. Hor, badira zenbait gai oso mingarri, tamalez gertutik ezagutu dituzunak, ez dakit seme-alaben gaixotasun larriak, edo bullyinga, eta horiei buruz ere idatzi duzu. Bai, eta batzuetan, niretako gogorra izan da horretaz idaztea, eta igual neurri batean, ez dut, terapia ez, baina bai pixka bat sendagarri edo izan. Hori zen horrengo galdera, terapiatik baute zuen horrek guztiak. Ez hain bertze, baina bai pixka bat momentu batean, horretaz idazteko beharra sentitu nuen. Beti ere hor ikusten nuen arriskua zen unkigarrismoan edo erortzea, ez? Azken batean erraza da. Saiatu naiz hori saiesten eta uste dut lortu dela, uste dut, hori irakurleak erran beharko dut, baina eta hori ikusten nuen arrisko nagusia, nola kontatu historia gogorroiek sensazionalismoan eta unkigarrismoan erori gabe. Eta hori izan zen erronka. Eta aipatu dugu, zure ipuin liburu honetan, hainbat ipuin metaliterarioak direla, literaturari buruzkoak, eta horiek irakurtzen dituen bitartean gogora etortzen zitzaidan Iban Zalduaren liburu bat idazten ari dela, idazten duen idazlea. Molde horretakoak direlako liburu horretan ipuin guziak. Bai, eta nik izugarri gustoko dudan liburua da, eta, ez dakit eraginik izan duen eripuinetan, hala bada ni pozik, baina ez da nahi eta bilatutako zerbait edo nahi eta egindako zerbait, ez. Eta, metaliteratura egin duten bertze batzuk ere badira euskal literatura, ez hor, Ura Palategi adibidez, edo Juan Luis Zabala. Gure gauzak esea basati ura. Bai, adibidez, edo hor, zera, fikzioan izterrak liburuan, baitu ipuin nola interesgarri batzuk, eta Zabalak adibidez, hor ospa ipuin liburuan ere, metaliteratura landu zuen. Jolas horretan pixkat harago joanen naiz, eta kontua da, beste ipuin batean kontatzen duzula, arrakasta handiko ipuingile batek, ipuiniko onenaren ideia lapurtu diola beste idazle bati. Oraindik deus argitaratu gabe duen idazle bati, eta otu zitzaidan, akaso Iban Zalduak hori egin zuen Santi Leonerekin? Edo alderantz, ez dakit, kontuan ardezagun, Bolgako batelarien blogean ipuin bat publikatu nuela, espaldi. Eta gero gainera, ipuin horretan, hori egin duen
idazle sonandikoari galdetzen diote ea zergatik ez duen idazten eleberri bat, eta klixe hori oso Iban Zalduarena da. Bai, baina, bueno, egia da hori ipuingileekin egiten den zerbait dela, ez? Gogoan dut behin Radio Euskadin, Eider Rodriguezi gauza bera galdetu ziotela. Bueno, ezagutzen zaitugu ipuinak idazten dituen emakume hori bezala horako zerbait erren zuten, noizko novela. Bueno, noizko novela. Edo Arkaizkanorekin, ez? Twist idatzi zuenean mundu guztia, bueno, idazle zoragarri, idazle handia, ez dakiz zer. Eta ni pensatu nuen, bueno, bai, egia Twist, primeran, jakina, baina hori baino lehen Arkaizkano idazle handia, Aipatu dituzun ipuingile handi horiek, hiru horiek aipatuta ezinbestean galdetu behar, badakizu tema berezia daukagula kazetario zerrendekin eta alakoekin, hoberena zein litzateke, top 3 bat osatu beharko bazenu, Euskal ipuingileena? Neri zai gustatzen, hori zerrendak egitea. Bai, Iban Zalduan ikuste dut hor sartu beharko genukela. Ibanek adiz badoi ipuin bat lagun ikusezina izenekoa, bi orrialdekoa, eta tamainagatik nik klasean erabiltzen dut, eta beraz kasik buruz badakit, baina irakurtzen duen aldiro bukaeran hotzikara sentitzen dut. Eta ez da mintzatzeko manera bat, benetan bizkarretik beiti hotzikara sentitzen dut. Hori iruditzen zait maisu lana. Bertze bat, Ana Malagon, sartuko nuke, zerrenda hortan, eta hirugarrena, hor zalantza, klaro, 3, beti nik 4 sartuko nintuzke. Sartu 4. Adibidez, niri Bea Salaberriren Baionak ez daki liburua izugarri ikusten zitzaidan, eta pena dut gehiago idatzi ez izana, eta, bueno, Eider Rodriguez ere iduitzen zaite. Teknikoki ikaragarria. Bai, baina Arkaizkano orduan kanpoan uzten nahi gara, fin. Bueno, hor utziko dugu kontua, ez zaitu eta estu horretan mantenduko lotuta eta gatibu. Beste ipuin batean, oso bitxia da planteatzen duzun kontua, eta da, askorik irakurtzen ez duen tipo batek alako batean sortzen duela Euskal literaturaren historiako poemarik onena. Uste duzu hori gertatzen aldela, horrelako kasualitatea gertatzen direla? Ez, baina hor kontua zen, pixka bat, hor 2 pertsonaia daude ipuin horretan, bat saiatzen da etengabe idazten eta plagioak bertzerik ez du egiten, hau da, inal guztiak eginta ere ez du lortzen idazle bihurtzea, ez? Eta bertzea berriz, saiatu gabe ere, idazle bihurtu da. Pixka bat, ironia hori, ez? Batzuek nahi dutena ezin dute lortu, eta berdin da zer egiten duten, eta berte batzuen dako aldiz, eskura etortzen zaie, hori, nahi ez duten hori, edo igual berte batzuek gustora hartuko luketen hori. Saiatuta ere idazle izatea lortzen ez duen pertsonaia hori aipatu duzu, eta hori irakurtzen nuen bitartean, gogora etorri zitzaidan, ipuin liburu honen zirriborroa oso aspaldian argitaletxe bati eman zeniola, eta esan zizutela, berehala erantzunen zizutela, eta hilabeteak, ez dait urteak ezote ziren pasa, hori Twitterren ere kontatu izan duzu. Bai, bueno, liburu hau, bai eta ez, hor liburu honetan ez dauden ipuin batzuk baziren, eta geroztik bertze ipuin batzuk ere idatzi ditut. Ez da zehazki liburu hau, baina bai, bidali nien, eta zaten, bueno, San Ferminen ondotik erantzunen dizugu. Esperoan nago. Ez zuten esan ze urtetako San Ferminak ziren. Eta, bueno, erran behar da, teknikoke beti bizi garela San Ferminen ondotik, San Ferminetan izan ezik, ez? Bai, hori ere, bai. Momentutan alega daiteke. Zure kamara hau da, mezurik editore horrentzat? Bueno, eskerrak eman beharko nizkiok, ez? Horri esker, azkenean liburua Susara bidali nuen, eta Susan izan dudan, tratua izan dudan, eta nola landu duten testua, nola editorean lana izugarri izan da, eta horrekin oso eskertutan nago, beraz, esker mila erantzun ez zidan editori horri. Hunkigarrismo aipatu arestian, hori salatu izan duzuzuk, eta beste zenbait iritzi emailek eta zutabegilek, eta esanen nuke soka horretakoek ere salatu izan duzuela euskal kulturan kritika ez dela behar bezain zorrotza eta bereziki literaturan. Liburua karrikaratu plazaratu berri duzun honotan, iritzi berekoa zara, kritika zorrotz eta gupidagabe baten esperoan zaude? Bueno, hortaz, bi gauza. Bai, nik uste dute batzuetan hori zorroztasun puntu hori falta dela, ez? Behin Arkaizkano aipatu dugu, Bakanok erran zuen kritikari izatea zaila dela Euskal Herrian, ze biharamunean kritikaren objektuarekin topo egiten alduzulako edozein herriko jaixetan, ez? Eta gero, bueno, iritzi batzuk jaso ditu dagoeneko, eta ikusten dut liburua gustatzen nahi zaiola, gustatu behar zaion jendeari. Eta horrekin nahiko pozik nago. Jakina, mundu guztiak bezala, nik kritika onak izan nahiko nituzke. Baina
uste baino kezka txikiagoa dut. Uste nuen ikaragarri kezkatua egon behar nuela eta ez da inbertzerako. Ez da, bueno, jakina, kritika hona egiten badiate, primera, eta kritika txarra egiten badiate, segurazki gaizki sentituko naiz, bueno, ez minduta, baina nik kritika gaizki eramaten ditu normalean, hori aitortu behar dut. Baina ez da loa galarazten didan kontua. Azal eder, baina finekoa zara, Santi. Bai, neurri batean, bai. Horregatik utzi zenuen Twitter? Noiz, hainbat aldiz utzi. Hainbat aldiz egin duzu, bai. Berdin dio noiz irakurtzen duzun hau. Azkenekoan utzi nuen, bueno, neurri batean gogoz kontra nengolako, ikusten nuela ekarpina handirik egiteko, nire txioak ikusi eta hau zertak idatzi dut, ez, hau zer. Gero batzuetan nire kezkak edo nire gustuak edo partekatzen zituen jenderik genuen aurkitzen, eta gero eztabaida batzuk ikusten dituen interesgarriak, baina nik enuen hor zer erranik, ez? Eta pensatzen, zertan nahi naiz hemen Twitterren. Eta horregatik utzi nuen. Eta Elon Muskek Twitter erosi duen honetan, eta iragarri duen honetan, askatasuna eta zentsurarik eza gailenduko direla, itzuliko altzara. Hombre, Elon Muskek berak eskatzen badit, Trumpen eskutik. Bai. Ez, gaur arratsaldean, tenore honetan, ez dut bultatzeko asmorik. Eta epe luzean ere, momentu edo epertainan ez dut bultatzeko asmorik gaur. Baliteke bihar edo etzi kolpe bat hartzea buruan, eta bueltatu behar dut nahi eta ez. Egia aitortu behar badut, lasai bizi naiz Twitterrek kanpo. Eta batzuetan sartzen naiz pixka bat kuskusiatzera eta bezen du jo. Esan duzu, ordu honetan zer esan dezakezuen eta zer ez. Kasualitatearen handia, ordu honetan ez, baina ordu bete barru, hemendik 100 metrora, Gazteluko plazan Laba elkartean, Danele Sarriugarte idazleak parte hartuko du, alako solasaldi literaturo batean. Eta Twitterren eta zuta begintzan, zuzeun, izan duzun polemikarik seguru asko garratzena, hain zuzen ere, Sarriugarteren Erraiak liburuaren aurkezpenaren karietara izan zenuen, badakit asko mindu zinela, ez da zauri hori nola daukazun zornearekin segitzen duen edo ez? Bueno, oraindik oroitzen naiz, nork zer erran zuen, ez da bidartan, eta batzuk hor daude, nire zerrenda ez dut erranen beltz batean, baina, bueno. Gainera, oraindik edo ikuspuntu edo zera gaurko egunetik begiratuta, iruditzen zait, ez da bidark konponbide erraza zuela, ez? Hor gogora ekarriko dugu, Lucia Baskaranek aurkezleak, esan zuela, Asier Etxeberria, Danele Sarriugarteri egin zion iruzkin baten kontura, hilda zegoela eta ongi hilda. Eta ez da gehiago esan zuen, ez da nola esan, desgraziago esan zuen gaztelania batuan, ez da euskarara nola ekarri. Nik artikulu bat jatzen nuen hortaz, ez da behatzen aldan, ere artikuluan tonua egokia zen, desegokia, baina nik uste dut hori atera bidea arraza zela, ez? Baskaranek erraten da zuen, giro lagunen arteko giroan geunden, pixka bat giro horrek eraman da hau bota nuen, baina lekuz kanpo dago, baina hala ere, funtsean, egia da, Etxeberriaren galdera lekuz kanpo zegoela, edo Etxeberria matxista izan zela egun hartan, edo orokorrean matxista zela, edo gaizki pasa ziziola Danele Sarriugarteri, ez? Eta kitxo, eta hor bukatuko zen dena, baina ez, eta gero sortu zen aldeiko eta kontrako hautsak, eta nire ustez iritzi batzuk, nahiko... nik dezepzia handia hartu nuen persona batzuekin, baina... Eta, sendatzen ari den zauria da, baina oraindik hor dago, ez da erabat itxi. Gauzak horrela, ez zait argi geratzen polemikak maite dituzun ala ez? Ez, nik uste dut ez. Eta egia da, polemika batzuz izan ditu dela eta sartu naizela, baina ez bereziki, gustatzen zait zirikatzea, eta batzuetan, igual niri ere gertatzen zait marra gorri batzuk pasatzen ditu dela, ohartu gabe, eta ikasi beharko nukela hori kontrolatzen, baina ez naiz bereziki polemika zalea, baina aldi berean nik uste dut euskal kulturan maiz aipatzen dugu, kultura txikia gara, elkar babestu behar dugu eta horren kontura kritika saihesten dugula, ez? Hor ere oreka bilatu behar da, zer den polemika antzuak sorraraztea eta zer den horren aitzakia kritika oro baztertzea.
Egiazki polemika zalea zaren ala ez ikusteko, eginen dugu kotoiaren edo urdaiazpikoaren proba, baloi bat punpak utziko dut erremata dezazun, eta ea zer egiten duzun. Bueno, aipatu atera duzun fikziozko lehendabiziko liburua, baina bestelakoak ere izkiriaturik dauzkazu, argitaraturik dauzkazu, konparaziora Euskal Herria imaginarioaren alde. Hortan, asko labur bilduz, baina ideia nagusia, tesi nagusia zen, nahiago zenuela irudikatu etorkizuneko Euskal Herria, eta ez kateatu iraganean izan ginen hartan, ezta? Bueno, urte asko pasa dira, hori argitaratu zenunetik, baina konparaziora gaurko albiste bat Amaiurraldiaren ingurukoa da, Amaiur, Nafarroa Berrizaltza, ekimenak, Amaiurraldia, horren inguruko diskurtso bat, eta ekinbide batzuk, eta nola ikuste duzu hori, guzti hori? Bueno, ikusten dut, ez du arrakastarik bateri izan, irakurle batzuen partetik akaso bai, baina gero maila hortan ez, mugimendu sozialetan edo ez, eta pixkat bide historizista hori, gailentzen nahi dela. Gainera, noiz eta segurazki independentismoa edo ahulenen dauen momentuan, ez? Nik orai ez dut ikusten, igual indar berezik, ez dakit, Katalunia gertatu dena gertatu ondotik, ez dut irudikatzen hemen Euskal Herrian, egin dezagun erreferendum bat, ez dut orai jende gutxi dintezen zaiola hori, ez? Eta horren nifrentzuan, hori, ez? Amaiurren eta duela bortzegun urte konkistatuak zen ginen, ez dakit nola. Ena ez, baina Twitterretik kanpo bizi naizen bezala, horretatik kanpo ere bizitzea erabaki dut. Nik erabaki hori hartu dut. Gogora datorkit, Santi, aingeru epaltzaren zutabe bat honen guztiaren ingurukoa hartan zioen bera, etzela berez bide historizistaren aldekoa eta segitzen zuela izan gabe, baina aitortzen zizkion mugimendu horri bi garaipen lehendabizikoa mobilizatu zuela, ordura arte mobilizatu gabeko jendea, eta bigarrena errelatoaren inguruko garaipena, ezta? Konkista izan zen edo anexio izan zen ura, konkistaren tesia gailentzea lortu zutela. Horretan esan genezake bide lagun izan zarela, horre, baduzu lan bat, okerrez panaiz plazaratu zenuen lehendabizikoa, Jaime Ignacio del Burgoren lan, historia lanen oinarri historiografikoen ingurukoa, hor desmuntatzen zenuen errelato hori guzia? Bai, eta nik ere, aingeru epaltzak bezala, mugimendu horri bertuteak ikusten dizkiot, ez? Lehen igual maiz planteatzen zen, alde batetik Euskadi, Euskal Herria eta Nafarroa, ez? Eta dikotomia hori apurtu egin dute erabat, ez? Eta hori ere eskertzekoa da. Eta nik ez dut proposatzen iragana alde batera uztea, iragana ezagutzea ongi dago, ez? Eta neurri baten iragana mitifikatzea ere bai, hori normala da, ez? Pixka bat, horrek abilatu behar da eta jakin behar da mugan non dagoen akaso, ez? Baina, bai, nire ustez dena ez da txarra edo dena ez da kritikagarria mugimendu hortan. Ederki, Santi, plazerra izan da, baina dagoeneko gure realizatzailea daukatola keinuka, esan ez denbora gehiegi daramagula, beraz estimatu dago, eta sarri arte, sare sozialetan ez bada, beste nunbait ikusiko dugu elkar. Ederkia, agur. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap!